Premiazko deialdia Ortuellako familia honena. Jakelinek 5 urteko haurrak hezur muineko trasplantea behar du berehala. Jacqueline necesita un donante urgente, o sea, para ya. Duela urte eta erdi Fanconiren anemia diagnostikatu zioten Jacquelini. Herentziazko gaixotasun arraroa da eta horrek hezur muineko minbizia eragin dio. Azken hilabeteetan okerrera egin du eta trasplantea da bere aukera bakarra. 100% bateragarria den emaile bat aurkitu zuten, baina duela egun batzuk aurreko astean hain zuzen ere emaileak atzera egin zuen. Nos dicen que de repente que el donante, que no contemos con él, que se ha echado para atrás. Familiak hedabideetan emaile berria aurkitzeko kanpaina jarri du berehala abian. Jacqueline Gurutzetako ospitalean dago eta bere egoera oso larria da, horregaitik da hain premiazkoa deia. Nahi duena Gurutzetako ospitalera edo Carreras Fundazioko telefonoetara deitu dezake emaile egiteko.